Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur sustantzia kantitateak ikusiko ditugu. Kasu honetan molalitatea ikasiko dugu. Molalitatea disoluzio batean dauden mol kopuruak dira disolbaturik. Orduan, molalitatearen formula izango litzateke M, molalitatea M maiuskulaz adierazten da, eta honen formula izango litzateke M berdin NS zati VDS. Non? NS solutu molak diren, eta VDS disoluzio volumena. Beraz, formularen bidez, molalitatea kalkulatu daiteke. Hau, orain ikusiko dugu adibide batean. Lortu disoluzio batean molalitatea jakinik 0,2 mol sodio kloruro, NaCl, dauzkala 1 mililitrotan. Orduan, formula horren bidez, M berdin NS zati VDS, baditugu disoluzioaren molak, 0,2 mol, eta disoluzioaren volumena ere daukagu, 1 mililitro. Eta hau beti litrotan egon behar da formula aplikatzeko. Orduan, zati mila eginez, 0,1 litro izango litzateke. Orain, molalitatea kalkulatzeko, hauen arteko zatiketa eginez, 2 mol zati litro lortuko genituzke, eta hau izango litzateke molalitatea. Molalitatea unitatea mol zati litro da, edo ere M-tan adierazten da, bere unitatea. Eta hau izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.